Gaur Euskal Herriko pensionisten mugimenduarekin bilera bat izan dugu. Azaldu denez, mugimendu honek aurrera eraman du herri ekimen legegile bat aurkeztu du legebiltzarrean, pentsio baxuenak osatu ahal izateko, pentsioak finean gure realitatera egokitzeko eta pentsioak duintzeko, ez? Ariketa demokratiko oso importante bat da egin dutena, eta 155.000 sinadura lortu dituzte. Uste dut ez dagoela horrelako precedenterik legebiltzarrean aurretik egon diren herri ekimen legegileetan, eta uste dut hori oso kontutan hartzekoa dela. Ze azken finean honek esan nahi duna 155.000 personak baino gehiagok eskatzen diotela legebiltzarrari pentsio baxuak konplementatzeko eztabaida hori irekitzea, ez? Eta, orain, prozedura guztia jarraituta, eta ez da prozedura erresa, oso prozedura komplexua da, eta esan bezala 155.000 sinadura baino gehiago bilduta, orain legebiltzarrak erabaki behar du, pleno batean, eztabaida horri biede emango dion, edo ez. Herri ekimen legegile hau, tramitera onartzen den, edo ez. Eta zentzu honetan, guk gaur aurreratu egin diegu, aurretik ere hala egina genuen, baina gaur konfirmatu diegu pensionistei, Euskal Herria Bilduko 27 legebiltzarkidek baiezkoa emango diotela herri ekimen legegilearen tramitazioari. Bi arrazoi nagusiengatik, iruditzen zaigulako batetik dala ariketa demokratiko paregabe bat, delako demokrazia zuzeneko ariketa izugarri bat, eta horrek merezi dula, 155.000 sinadurek suposatzen duten eskari horri erantzun egin behar diola era afirmatibo batean legebiltzarrak, gure begirunea, gure errespetua eta gure lana merezi duela horrelako demokrazia zuzeneko ariketa batek, eta bestetik erabat pertinente iruditzen zaigulako herri ekimen legegile honetan planteatzen dena, ez, eta da, gure realitatera egokitutako gutxieneko pensioiek osatzeko mekanismo publikoak bilatzearen. Hori ere, erabat pertinentea iruditzen zaigun eztabaida bada, eta horregatik ere emango diogu bide ekimen honi, batez ere gainea kontutan eukita, pentsio prekarioekin jende asko bizi dela gure herrian, baina bereziki emakumeak direla egoera horretan aurkitzen direnak. Beraz, horre eztabaidaren pertinentzia ere azpimarratu nahiko genuke, eta espero duguna da Euskal Herria Bildu bezala gainontzeko taldeek ere baiezkoa ematea herri ekimen legegile honi, baiezkoa ematea ariketa demokratiko honi, eta hain pertinentea den eztabaida hau legebiltzarrean eman ahal izatea pentsiodunen mugimenduarekin batera.